gaur altza etorri geha, eta bertako merkatariekin elkartu geha, digitalizazio eta teknologien aurrapenatik hitz egiteko. Eta egia esan nahiko ondo aterala iruditzen zaigu, eta bertako merkatariekin nahiko elkarbanatu ditugulako iritziek eta behaiek oso gustura atera iruditzen zaigulako. Asko ikasi dugu zuekin programa hau partekatzen eta guretzako ere oso interesgarria izan da atera ditugun ondorio guztiak. Esperamos y pensamos que es importante que los jóvenes aporten su conocimiento, su tecnología, su experiencia en este sector y que este sector, a través de todas estas herramientas, pueda evolucionar y pueda cubrir y satisfacer las necesidades de los consumidores. Ondorio modura ikusi dugu altzako komertzariak oso gustora egon direla gurekin eta beraiei laguntzen zigutela asko, galdera asko eginez eta abar, eta berez gelditu hartzien denbora baino gehiago egon ziren guri arreta guzti eskaintzeko eta amaitzeko eskerrak eman nahi diegu auzoak elkarteari eta altzako merkatari guztiei.